Kaixo, gaur azoka berezi batera etorri gara, Food for Future. Hau da, etorkizuneko elikagaiak, baina toki honetan ikusgai dagoena, ez da bakarrik bihar jango duguna. Jango dugun hori nola ekoitziko den erakusten dute toki honetara bildu diren erakusleek. Elikagaien industriaren bide berriak alegia, eta besteak beste BRTA aliantzako kideek menuan zer duten erakutsiko dizuegu. Has gaitezen! Nazio Batuen Erakundearen aurreikuspenen arabera, 2050ean 10.000 milioi biztanletik gertu izango omen ditu lurrak. Elikatzeko jende asko da hori, urdail asko ase betetzeko. Guztientzat adina elikagai ekoizteak erronka handia suposatzen du. Hasteko, nekazal lur gehiago beharko lirateke, Indiaren azalera beste. Gainera, egungo ekoizpen ereduak munduko urgezaren 70% kontsumitzen du, eta negutegi efektuko gasen eren bat sortzen da. Eta tartean daude, biodibertsitatearen galera, alferrik galtzen den janariaren arazoa. Food for Future azokan, erronka horiei guztiei erantzun bat emateko proiektuak eta proposamenak biltzen dira. Hala nola, elikagai iturri berriak esploratzen dituzten ekimenak, jasangarritasuna eta eraginkortasuna sustatzen dituzten jarduerak, segurtasuna eta kalitatea bermatzeko neurriak, digitalizazioa eta teknologia berriak sektore tradizionaletan txertatzeko ideiak. Elikagaien industriaren etorkizuna orain ari da lantzen. Eta azoka hau da, etorkizun horren nondik norakoak ezagutzeko lekurik onena. Eta jakin mina, asetzeko ere bai. Elikagaiak ekoizteko eta kontsumitzeko modua eraldatzea behar estrategikoa da. Etorkizunerako dugun panorama ikusita, hala nola biztanleriaren hazkundea eta klima aldaketa. Es el futuro, dice, ¿no? Teknalian erantzun bat emateko lanean ari dira, adimen artifiziala, bioteknologia eta robotika erabiliz. Nekazaritza lanetan robotak ikustea ohikoa bihurtu da, baina ez da nahikoa. Helburua ez da soilik nekazarien lana erraztea, baizik eta nekazariarekin elkarlanean aritzeko gai diren makinak sortzea. Badakigu lan asko daudela, ez diana oso erosoak, ez dianak oso ergonomikoak, orduan robotikara heltzen ari gara, lan hori dena automatizatu ahal izateko eta nekazariak erosoago egoteko.
Robot honek modu autonomoan lan egin dezake edo pertsona batek urrutitik gainbegiratu dezake. Adimen artifizialaren eta giza kontrolaren arteko kombinazio horrek landa eremuko egoera errealetara egokitzeko aukera ematen du. Ejemplo bat jarriko dugu. Fruta hartzeko lan hori, ez? Berak autonomoki egin du dena, baina fruta batzuk gelditu zaizkio, ez dakigu zergatik, ez duelako detektatu, ez zergatik. Orduan, pertsona batek etxetik o zentrutik edo teleoperatu dezake, lan hori bukatzeko. Gainera, pertsona batek kontrola hartzen duen bakoitzean, robotak ikasi egiten du. Etengabeko entrenamendua da, non giza esperientzia makinarentzako datu bihurtzen baita. Robotikan datorren revoluzioa hori da, ikasteko kapazitatea. Orduan, automatizatzen ari gara automatizatzeko oso zailak ziren aplikazioak. Teknaliak aurkeztutako prototipoa moldakorra da, eta hainbat funtzio bete ditzake. Nahikoa da bere beso robotikoaren tresna aldatzea. Segun eta ze aplikazio behar duzun, garra desberdin bat behar duzu. Orduan aukera daukagu garrak aldatzeko, robota ere aldatzeko. Berez, edozein robotetan erabilgarri izateko softwarea egiten dugu. Gainera, ikusmen artifizialeko kameren eta hainbat sentsoreren bidez, robotak lurzoruaren hezetasun maila eta temperatura ezagutu ditzake. Landare baten egoera aztertu, gaixotasunak edatu baino lehen detektatu edo fruta kaltetu gabe bildu. Teknologia honek nekazaritza ekoizpena hobetzea du helburu, baina ez da elikagaien ekoizpena irauliko duen bakarra. Teknaliak mina hondituen laborategietan, elikagai hondakinak nutrizio balio handiko osagai bihurtzeko gai diren mikroorganismoekin lan egiten dute. Ekonomia zirkularra aplikatzen dute ezer gal ez dadin. Normalean, nekazaritzako elikagaien kateko azpiproduktuetatik abiatzen gara. Eraldatu egiten ditugu eta balioa handitzen diegu. Lehenik, elikagaien hondakinak aztertzen dituzte. Batzuek antioksidatzaile edo koloratzaile naturalak dituzte, zuzenean atera daitezkeenak. Adibidez, tomateen hondakinetatik hainbat produktu erauzi daitezke. Likopenoa esaterako oso antioxidatzaile sendoa da. Hemen ez da ezer botatzen. Gainerako tomate hondakina, bioerreaktoreen barruan sartzen dute mikroorganismoak elikatzeko, hala nola bakterioak, legamiak eta mikroalgak. Mikroorganismo horiekin sortuko dituzte nutrizio balio handiko osagai berriak. Hondakinak eraldatzeko prozeduretako bat hartzidura da. Emaitzak begibistan daude, hondakin biodegradagarrietatik abiatuta omega-3 lortu dute. Zehazki, DHA sortzen dute, garunarentzat eta nerbiosistemarentzat funtsezkoa den gantz azido bat, erretina garatzeko eta mantentzeko ere giltzarria dena. Modu horretara sortutako produktuen zerrenda luzea da. Producimos bacterias probióticos que se usa luego Jogurta egiteko erabiltzen diren bakterio probiotikoak ekoizten ditugu. Horia egiteko berriz legamiak eta oreama erabiltzen ditugu. Horiaren prozesuan lehenik legamien hartzidura egiten da. Hau prozesu bioteknologiko bat da horiaren orea eta osagai nutrizionalak hobetzeko. Bestalde, hartzidura solidoa egiten dugu. Kasu horretan, onddoekin lan egiten dugu. Nekazaritzako elikagaien azpiproduktu baten gainean hazitako onddoekin. Ondoren, ohiko elikagaietan txertatzen dituzte, haien zaporea eta testura aldatu gabe. Horretarako nanokapsulazioa izeneko teknika erabiltzen dute.
Balio nutrizional handiko osagai berri horiek behar bereziak dituzten kontsumitzaileentzat aproposak dira. Kirolariak, adineko pertsonak, adimen artifizialaren laguntzaz, profil desberdinei egokitutako elikagaiak diseinatzen dituzte. Bioteknologia, robotika eta adimen artifiziala elikadura industria iraultzera datoz eta laster egongo dira gure menuetan. Zenbakiak dituzten elikagaiak osasunerako txarrak dira? Ez. Elikagai baten osagaien artean ikusteak zalantza eragin dezake gehigarri artifizial edo ez osasungarriak ote diren, baina zenbakiaren atzean osagai naturalak zein sintetikoak daude, eta Europako Batasunaren onespena dute. Zenbakiak gehigarriak modu sistematikoan izendatzeko erabiltzen dira. Zerrenda luze bat osatzen dute. Hala, eunetik, 189 koloratzaileak dira. Adibidez, kolore gorria emateko erabiltzen den kotxinila naturala da. Eta 120 zenbakia du. Berreunetik, 289 kontserbatzaileak dira. Nitrito sodikoa 250 da, eta kontserbatzaile sintetiko baten da. Hurrengo multzoan daude antioksidatzaileak eta azidotasun erregulatzaileak. Horietako bat, 300 azido askorbikoa da. Elikagaien industrian gehigarri gisa erabiltzen denean, zenbakiz izendatzen da, baina gehigarri nutrizionala denean, C vitamina izena du. Zenbakiak elikagaiei zapore eta itxura ona emateaz gain, bere bizikoak dira segurtasunerako eta elikagaiek luzaro irauteko. Elikaduraren arloko azken joerak ezagutzeko toki ezinhobea da Food for Future. Enpresek eta ikerketa zentroek arrakasta kasuak eta teknologia berriak ekartzen dituzte hona. Azti da azokaren antolatzaileetako bat eta produktu berriak zein adimen artifizialeko tresnak ekarri ditu. BRTA Ikerketa Aliantzako Azti zentroan besteak beste elikagai berriak diseinatzen eta garatzen laguntzen dute. Horretarako ezinbestekoa da pertsonen gustuei, beharrei eta kontsumo ohiturei adi egotea. Kontsumitzaileen behatokiaren bidez, Aztik kontsumoari buruzko informazioa jasotzen eta aztertzen du. Laborategi sentsorialean berriz, pertsonek produktuen aurrean nola erantzuten duten aztertzen dute. Kasu guztietan, ezagutza lortzea da helburua. Badira aurrez aurre egiten ditugun lanak, dastaketak eta kontsumitzaileekin zuzenean egiten diren azterketak. Jakin nahi dugu zer iritzi edo joera dauden elikagaien inguruan. Beste atal batean, behatoki baten bidez egiten dugu lan. Behatoki horretan teknologia digitalak txertatzen ari gara. Tresna horiekin erosketa saskia aztertzen dugu. Ikusi nahi dugu zein diren kontsumo joerak, non dauden kontsumo hutsuneak eta elikagaiak hobetzeko non eragin behar dugun. Honako honek sukalde arrunta dirudi, baina ikerketa zentroko esperimentazio gunea da. Proposamen berriak lantzen dituzte bertan. Elikagai berrien hasierako formulazioak diseinatzen dituzte eta erabilitako osagaiek nola jokatzen duten aztertzen dute.
Baliteke norbaiti harrigarria egiteagu sukalde batean ikustea, baina elikagaien garapenerako hau oinarrizko laborategi baten modukoa da. Ikertzaileok hemen egiten dugu lan, formulak garatzen edo hasierako garapenak eta prototipoak lantzen. Lehen gaiak ez ezik teknologia ere erabiltzen dute. Aztik garatutako tresna digital honek adimen artifizialean oinarritutako irudi ezagutza baliatzen du. Platerari argazkia aterata, elikagaiak identifikatu, kantitateak zenbatetsi eta nutrizio informazioa eskaintzen du. Kasu honetan, azelga plater bat da eta konponente batzuk ditu platerran eta erraminta hau aztertzen ditu zeintzuk diren konponente bakoitzak eta bilatzen du gure datu basetan ze informazio nutrizionala daukan bakoitzak, ez? Eta horrekin guztia kombinatzen du eta platerraren informazio osoa emoten dizu bueltan. Tresna oraindik garapen fasean dago eta aplikazio batean txertatzea da helburua. Horrela, erabiltzaileek jango dituzten elikagaien nutrizio informazioa eskuratu ahal izango dute. Profesionalek berriz, datu objektiboetan oinarrituta, aholku pertsonalizatuak eman ahal izango dizkiete. Daukagun arazo bat da, gaur egun oso zaila dela, objektiboki jakitea pertsona batek zer jaten duen. Eta galdetegiak erabiltzen ditugu, baina galdetegiak nahiko subjektiboak izan aldira edo zailak egiteko eta gainera errore handia dute. Tresna digitalek merkatuaren joerak eta beharrak identifikatzeko aukera ere ematen dute. Aztik horri esker jakindu zenbait produkturen kontsumoa behera egiten ari dela. Informazio hori kontuan hartuta, atuna oinarri duen produktu bat garatzen lagundu diote enpresa bati. Aurrentzat bereziki pentsatutako produktu bat sortzen lagundu diogu enpresa bati. Hamburguesa edo nugget formatua du, aurrei normalean gustatzen zaie eta. Produktu horretan atona sartu dugu bere kontsumoa sustatzeko. Helburua da, neurri batean harari gorriak edo adin horietan hain egokiak ez diren beste produktu batzuk ordezkatzea aukera onuragarriagoekin, adibidez, atona. Jakina, produktuak merkaturatu aurretik, eskala industrialean ekoizteko modua aztertu behar da. Hori besteak beste, instalazio hauetan egiten dute. Merkatura iristeko bidea luzea da. Ideiatik formulaziora, probetara eta azkenik ekoizpenera. Aztik honako produktu hauen garapenean lagundu du. Herritarren osasuna zaintzeko, azukre eta gatz gutxiagoko elikagaiak lortzea eta elikadura osasungarria sustatzea dira zentroaren etorkizuneko lan ildo nagusiak. Berrikuntza ezinbestekoa da elikaduraren arloan. Produktuak hobetzea bultzatzen duen motorrara. Hobekuntzak maila ezberdinetan etor daitezke, erabileran, osagaietan edo produktuetan bertan. Baina, batez ere, herritarrengan duten eraginean nabaritzen da hobekuntza. Elikagaien sektorean ezinbestekoa da berrikuntza. Sektorea hazten laguntzen du eta pertsonen bizi baldintzak hobetzen ere bai elikadura funtsezko arloa baita. Eta elikagai berriak sortzeko prozesuan nola egiten den ikusi ondoren, elikagaiak ekoizteko modu berriak ezagutzera goaz. Eusko Jaurlaritzaren estandean Neikerren lana ezagutu dugu. Arkautin duten instalazio esperimental agrovoltaikoaren maketa ekarri dute. Bi eremutan dago banatuta,
bata nekazaritza laboretarako eta bestea abeltzaintzarako. Azaldu digutenez, Estatu Espainiarreko mota horretako instalaziorik handiena da, eta duela urte bete inauguratu zuten. Neiker zentroaren unitate esperimental agrovoltaikoa da honako hau. Hektarea bateko azalera du, eta partzelaren erdia baino gehiago eguzki panelez estalita dago. Duela urtebete hasi ziren BRTA Aliantzako zentro honetan labore ezberdinak txandaka lantzen. Hemen balio handiko laboreak baino ez dituzte aztertuko. Patata, tipula, letxuga, garbantzua. Instalazio fotovoltaikoak 100 megabateko potentzia du eta Neikerren autokontsumorako diseinatuta dago. Energia guztia kampus osoan kontsumitzen dugu. Azkenean kontsumo nahiko altuak ditugu, negutegiak, izozgailu potenteak eta gure kontsumoa nahiko altua da. Beraz, behar genuen nahiko potentzia handia autokontsumoa errentagarria izateko. Eguzki panel horiek bi aldeetatik aprobetxatzen dute argia. Zuzenean eguzkitik jasotzen dutena eta lurretik islatzen dena. Edozein modutan, energia sortzea bigarren mailako helburua da. Asmo nagusia beste bat da, baldintza horietara zer labore egokitzen diren jakitea. Nosotros, el equipo de Neiker, buscamos eso. Neikerreko taldekok horixe bilatzen dugu. Sistema agrovoltaikoak mesede egiten dien txandakatzeak aurkitzea. Negutegian hobeto hazten diren laboreak bezala. Hori da helburu nagusia. Laboreentzat mesedegarria izatea. Batzuetan izan daiteke itzalagatik, ezetasunagatik edo temperaturagatik. Klima aldaketaren ondorioak saihesteko ere bai. Udan gero eta maizago izaten diren eta laboreak kaltetzen dituzten erradiazio izugarri horiek saihesteko alegia. Horri aurre egiteko ere fotovoltaikoa erabil daiteke, laboreari mesede egiteko. Plakak 4 metroko altueran jarrita daude, azpitik nekazaritzako makinak igaroa alizateko. 4 modulutan daude banatuta. Bik estaldura osoa dute, eta beste biak erdi estalita daude. Guztira, 28 itzal egoera diseinatu dituzte. Estaldura osoak zein erdi estaldurak laboreen mikrokliman eraginiko ote duten ikusi nahi dugu. Gainera, unitate esperimental honetan, laboreari nola eragiten dion azaltzeaz gain lurzoruan, landarean eta mikrokliman gertatzen ari denari buruzko datuak ere jasotzen dira. Partzela osoan sentsoreak jarri dituzte. Hezetasuna, haizearen abiadura eta norabidea, eta fotosintesirako erabilgarria den erradiazioa ere neurtzen dute. Azken hori, ekoizpenean gehien eragiten duen faktoreetako bat da. Itzal, irradiazio eta ekoizpena 28 agertoki ezberdinekin erlazionatzen saiatzen ari gara. Neiker Europako AgriPower proiektuan ari da parte hartzen. Instalazio fotovoltaikoak inguruan zer aldaketa eragiten dituen aztertu ahal izan dute. Alegin handia egin dugu parametroak ondo zehazten. Izan ere, horiek ezagutu eta kontrolatu behar ditugu agrovoltaikak laboreetan eta lurzoruaren osasunean duen eragina azaltzeko. Abeltzaintzarako erabiltzen diren lurrak ere, egokiak izan daitezke ustiak eta agrovoltaikorako. Ez oso urrun, artalde bat aurkitu dugu toldo batzuen ondoan bazkatzen. Egia esan, simulazio bat da. Neikerren eraikinetatik pixka bat urrun dago partzela. Panel fotovoltaikoak hemen jartzea, garestia izango litzateke.
Horregatik egin dute itzalen simulazio bat, eguzki panelen neurri bereko toldoak jarrita. Estas están a 2 metros y esas están a 4 metros. Hemen ere hainbat aldagai neurtzen dituzte, itzal mota horrek lurzoruaren osasunean, belarraren ekoizpenean eta kalitatean, eta animalien ongizatean zer eragin izango dituen jakiteko. Honelako itzalak jartzeak da larraketako inguruan beste elementu berri bat sartzea, elementu horren aurrean animaliek erantzun bat dute, eta erantzun horrek lurtzoruan eta landarengan ere erantzun badauka. Hau da, sistema bada, como entra menos agua porque no llueve debajo del sombrero, entra menos luz, no puede hacer tanta fotosíntesis. Itzalek mikroklima moduko bat sortzen dute, eta aldaketak eragin ditzakete, bai ingurunean, bai animalien portaeran. Horregatik, animaliek zenbat belar jaten duten, zenbat gorotz uzten duten, edo zenbat belar hazten den neurtzen dute. Adibidez, animaliak non dauden jakiteko, GPS-dun lepokoak jarri dizkiete. Oraingo ez dute behin betiko ondoriorik atera, ez baitute urte osoko zikloa neurtzeko aukerarik izan. Hala ere, badakite une jakin batzuetan animaliek itzala bilatzen dutela. Bai ikusten dana da, itzala udan asko erabiltzen dutela, orduan udan etorri eskero, orain ez da somatzen hainbeste, baina udan etorri eskero oso zapalduta ikusten dire itzalak, gorotz pila batekin eta lurra ikusten da ere. Orduan hori ez da onuragarria lurtzoruantzako, konpaktazioa, erosioa ikuspuntu horretatik, baina urrengo udaberrian, adibidez hori pasan udazkenean ikusi gendun, urrengo udaberrian kriston belarra zegoen. Datuak behin-behinekoak diren arren, baliteke sistema agrovoltaikoak tresna erabilgarriak izatea klima aldaketari aurre egiteko, beti ere, nekazaritza eta abeltzaintza jardueren bideragarritasuna bermatzen bada. Espero dugu gaurko saioak asebeteko zintuztela sukaldean osagai guztiak bota ditugunean maitasun handiz egin dugu behintzat beti bezala. Eta gustuko izan baduzue gogoratu nahi adina alditan errepikatu dezakezuela teknopolis.eluia.eus webgunean edo ETV-on plataforman. Hori bai, kafea edo infusioa zuen kontura. Datorren astera arte, agur!